hemendik bi orduko bidean dagoen Emaus izeneko herri txikira zihoazen. Eta gertakizun guztietaz elkarrekin hizketan ari ziren. Elkarrekin hizketan eta eztabaidan ari zirelarik Jesus berbera hurbildu zitzaien eta haiekin batean zihoan. Haien begiak ordea itxu zuten eta ez zuten ezagutu. Zihoazenari iritsi zirenean, berak aurrera zihoalakoa egin zuen, baina haiek geldiera nahiez honela zioten. Zaude gurekin, beranduta eta eguna iluntzera doa, eta sartu egin zen haiekin egoteko. Haiekin mailan zegoela, ogi hartu, bere elkarren oroitzarekin, zatitu eta eman zien. Orduan ireki zitzaizkien begiak eta ezagutu zuten. Bera ordea, itzali egin zitzaien. Orduan, honela esan zioten elkarri. Ez da genuen sutan gure bihotza, bidean hitz egiten zegunean, eta ninku santuak adierazten zizkigunean, eta berehala altxan eta Jerusaleman itzuli ziren. Han aurkitu zituzten hamaikak eta haien lagunak esaten, piztura jauna egiaz eta Simoni agertu zaio. Haiek adierazi zuten bidean gertatu zitzaiena eta nola ezagutu zuten ogia zarbitzean. Jaunak esana. Gure erlijioan, kristautasunean, gertakizun historiko nagusienak Jesusen pizturearen. Urte guztian zehar, ospatzen dugun festa liturgikoen artean, handiena, printzipalena, lehenengoa Paskoa den, gaineko festa guztien gainetik gainera. Are gehiago, Paskoak nola baitere, gaineko festak noiz ospatzen ditugun nola baitere markatzen du. Beti Paskoaren inguruan ospatzen baitira, eta gizuma, ostarreguna eta gaineko guztiek Paskoa baita
Egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoik hori eskaintzerakoan. Begira jauna begionez gure eskaintza honi. Arrezazu Agustin zure zerbitzaria zeruko aintzan zure semearekin. Bat egite baigaitu hark bere maitasun misterio hondian. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Aita guztiz, santu jangoiko alguztidu betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera denen alde hilda, gu guztiok betiko hilez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, hainen taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egintzazu bada santu hori ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasle azien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori. Oh
salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu dituzulako. Eta apainik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin ditzala. Izango jauna, mundu guztia zabaldu dagoen zure eliza. Eramatzu gaitasun osora, Francisco gure eta Santuarekin, Francisco gure gozailorekin, ere laguntzaile Juan Antoniorekin, eta elizkito guztiekin batez. Erabetea izango jauna, izeko etxarrenean, bat diren gure espidiak, Agustin eta gure endarko guztiak. Arritzatzu zeure, horrek ere, argi. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta
eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure eskurik Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea.
parrokia izenean, eskerrik asko gaur egin guztioi, familiari, zure gertutasunak agertzera esan jautan, agustini azken agurra egitera, eta jakoikoari haren harimaren alde erregutzera. Ohitura dugu bezala, igandean ere, ezan nagusian amabitanetan, bere alde erregutuko dugu bereziki. Eta horrengo bat horretik, azken erresponsoa egin dezala. Barca tu buonezza, bene buonezza, bene barca, Dio nuestro, tal llama, grande la mesa su eso. Egizu jaunak